Aldiko laugarren domeka honetan, gure gizartean aldaketa asko dagoz. Harimak eta sakonak dira eta urtero gauza bardinak egiteagaz konformatzen gara. Eta hori asko nabaritzen da Gabonetan. Gauzez beteten gara eta ia ez gara alkartzen pertsonakaz. Ez dugu egiten aportuta dago zanakaz gure laguntza moteko, ez da guri laguntzera datozka zanakaz, be. Ez dugu lastan eta bezarkadarik emoten ez da jazuten be. Eguna joan egunak etorri, barri honek txiki eta hundiek ez deuzkue zirrarik egiten. Ez da gizatxori txarrez be, naiz eta honek beti handiak eta zontzitxareak izan. Gabonak txertatzen jakuz bizitzan. Zazoinetan argi gehiago ipinten da kaleetan, opariak banatzen dira. Askotariko afari eta baskariak egiten doguz. Urtean bain baikadi duguna zanakaz, edetik beste bidezko merkataritza produktuak zahaltzen duzku ez. Batzuk erakunde horretarako bazkide egiten dira, jaiotzaz be bizitzaten duguz. Guzti horrek entreditu egiten gaitu, izaldia bete egiten duzku. Gaztago egiten dugu, elkartasunez jokatzen dugu geure burua lasaitzeko. Baina mendualdiko azken domekako mezua bestelako zerbait inosku. Jakitean Maria altza egin zan eta bideari lotu jakon. Gabonak ez dabe ez ere etetan. Ezoiko iruditzen jakunak oiko egiten dagoela emoten dago. Hori zelan gertatzen abenduaren 22 urtearen zazpiradoan aldia. Joan etorriak, ikuski ezinak parketeke tematikoak, hasialdi konsumistuak. Oiko atzeen hartu, alkarregaz bazkaldu, gertukoekaz hartu emona izan. Osotorakaz, zenideakaz, kalekoakaz, beste batzukaz emoten dira. Paseotan egiten da, eta hori ez da izialdia inkostumistie. Maria eta Isaben oiko bizitzatzeko lanak ziran, herriko jenteagaz egotea eta erlijinoa. Ezoikoa da gertatzean. Biak ardun goiko laguntza heltzen jake. Euren bizitzak ez dira eteten. Akarren bilatan aten dira. Eta bat egiten errairik mobido egiten jakez. Eta jauna goratu egiten dabe. Euren txatoiko dana izan be. Bete egingo da jaunak esan dutzuna. Pozik bizi duguna eta erraiak mobiduten dituana. Danok bizi doguz posakonekuniek, luze ala laburragoak, zenide doto lagun kutunaren bezarkada, begi ona, taldearen baten musutruk jasotako laguntza preminien. Mariari eta Isabeli gertatu jakenlez. Esperientzia posgarri horrek gure erraiak mobidu egiten dabez. Eta ondasunak banatzera, alkartearen aldeko zerbitzura garoaz. Unpaka zilatu mia sabelean, kanporatara eta hartu emonean, izatea gaitik. Izuri egizu jauna gure bihotzean zure grazia. Eta egizu, aingeruak esarik, zure seme Jesukristo gizon egin dela jakin dugunok, haren nekaldiaren eta kurutzaren bidez, heldu gaitezela bizturaren ospera. Lehen otoitzonetan, jaunari eskaten dutagu, prestakuntza aldi honek lagundu deigula guretzat, jangoikoaren grazia hori onartzen. Aingeroek oparitzen dauz barri hona dakarkigu jainkoak aragiturik. Abendualdiaren koroaren irudi oso ezinbesteko baldintza da pasinoren koroaz jobetzen. Aragitzea eta jaiotza, bizitza, pasino eta berpistea salbazioaren historiaren unedaz bardinak dira. Jangoikoaren presentzia munduaren erdien ezinezkoa liratekeenak. Jauna, Maria doatzoren zabel garbia berin darrez, santo egin eban espirituak, zaharuta izala zure altara ekarri doguzan eskaintzak. Oparen gaineko otoitzau, aitatu eta eukaristian itzala agertu baino lehentxoago otoitzaren itzala dirudi. Jangoikoaren presentzian eta bere poderen seinale da. Moisesekin jardun eban, Mariagaz jardun eban, eta eukaristiaren jarduten deu. Jangoiko gure artean ekartzeko. Maria ekarri eban lez. Maria Elizaen irudia da, jauna, munduan agerdadin. Eliza Mariaren baietza jarraituz eta sakonduz ospatutako eukaristiaren bidez ekartzen dagoan bezalazen. Gorazu,
Bedein kautotu zu eta gorespen zuri. Ama Virginaren mistoria gaitik gizarere aintzinako arerio gandik kondamena etorriakun lez. Zion golabaren zabel garbian aingeroaren ogiaz janaritzen gaituana sortu da. Ta salvazio eta bakea jaio da gizadi osoarentzat. Eba galdu eskun grazia Mariaren eskutik bihurtu deusku jainkoak. Maria dugu gizon emakume guztien ama, arengan amatasuna, pekatutik eta eriotzatik askatu. Bizi barren doaira zabaltzen da. Holan, lehenengo pekatua nagusi izan lekuan, orain gainezka dugu zure errukia, Jesucristo, gure salbatzailea. Abenduaroko erondaldiko laugarren prefazionek, salvazioaren historia osoaren hasieratik berba egiten deusku. Etzaia kondamendia ekarri euskun jangoikoen irudi okerra emonez. Maria da bere baiezkoagaz, jangoikoaren benetako irudia dakarkiguna. Ama Birginegandik jaiotako. Kristo da salbatzaile eta bakea dakarzkiguna. Bigarren zatiak ebari buruz berba egiten duzku. Etaren ekintzak pekatua lantzen dagoela eta Mariaren grazia iristen eusten dagoela. Horregaitik, San Paulo askotan aitatzen duzku pekatu gari izan tokian graziari, largi dagoala. Gangunkoren graziare edegitzen gareanok badakigu, Kristorenak bizi doaiaren erogale, izan behar dugula. Holan pekatu lehor eta ezagertu usteko. Janguikoen errukia, baita gutako bakotzak grazia bizitzeko egin behar dagoan bidea. Jainko algustiduna. Betiko biziaren agiria harturik hause eskatzen dutzu. Zenbat eta urrago izan salvazioko jaia prestau gaitezela, hainbet eta gartxoago zure semearen jaioteguna fede jarrera sospatzeko. Azkenik, Eukaristiak jaunari eskatzen dutzu jasoko dugun sakramentu, edo hobeto esan da. Erden zino jantzi deitzen dutzona jaso dugula. Maitasuna egin beharko dala guan. Egiten diran jaiak benetan bizi behar dira moduan bizitzeko. Otoitzak argi eta garbi esaten duzku, jangoikoaren zenberen jaiotza eta salvazioaren jaia erakutsi digula gutako bakontzarentzat.